Beldurtuta? Pixka bat bai. Oraintxe konturatu zarelako ez duzula nahiko entrenatu Behobia Donostiarako. Lagun, berandu zoaz. Hori onartu beharra duzu. Baina lagungarria izan daitekeen zerbait badago, kinesioa. Agian izenagatik ez dakizu zer den, baina ikusi dituzu. Koloretako bendak dira. Azalean itxasten dira lesioak hobetzeko edo giharretako minak leuntzeko. Kinesioak larruazalaren eta muskuluaren arteko espazio handitzen du. Odolaren eta linfaren drainatzea errazteko eta minhartzaileen gaineko presioa murrizteko. Adibidez, kolpe bat jaso baduzu eta gunea puztuta baduzu, likidoa drainatzen laguntzen du. Eta muskulua uzkurtu egiten denean, kinesioak mugimendua egiten laguntzen dio. Esfortzua murriztuz eta posizio egokiak egonkortuz. Baina noski koloreek eta formek ez engainatzea. Hau ez da gometxak jartzea bezalakoa, eta aditu batek zure beharren arabera jarri behar dizu. Zintaren norabideak, tentsioak eta formak erabat aldatzen dutelako haren eragina. Beraz, amore eman ez baduzu eta hurrengo egunetan topera entrenatu nahi baduzu, bisitatu zure konfiantzazko fisioa. Segun eta nola zauden, agian, gaubeltzarako momia mozorroa ere izango duzu.